Euskal Herria lan berdinagatik ez da berdin kobratzen. Eta hori da hain zuzen ere salatu nahi duguna. Hau da, soldata arrakala, datu ofizialek baino asko saltuagoa dela salatu nahi dugu. Orokorrean 123koa dela esaten badigute, guk egin dugu konparaketa sektore feminizatu eta maskulinizatuen artean, eta kasu batzuetan 180ra iristen da. Hemen Nafarroan, aldaketa hori egiten badugu metalean eta adinekoen egoitzetan, 180ra iristen da. Eta hau gertatzen da sexuaren araberako lanbanaketa bat dagoelako, eta lanbanaketa horren arabera guk emakumeok egiten ditugun lanak debaluatuak daude, ez daukate aitortza politikorik, ez sozialik, ez ekonomikorik. Eta hein handi batean lan horiek dira zaintza lanak. Guk iruditegi horrekin apurtu nahi dugu. Hau da, zaintza lanak balioa daukate, batez ere bizitza sostengatzeko. Eta guk pentsatzen dugu merezi eta behar duten balioa eman behar zaiela. Zentzu horretan, gure aldarrikapenen artean, badaude soldata, hau da, sexuaren araberako lanbanaketarekin apurtzea eta zaintza lan guztiei balioa ematea, zaintzaileekin dagoen zor patriarkala ordaintzea, gero patronala eta instituzioak eta alderdi politikoen aldetik konpromisoak hartzea, hau da, sektore feminizatu eta maskulinizatuen artean soldatak parekatzea alde batetik, eta gero beste alde batetik, instituzio eta alderdi politikoen aldetik, konpromisoak hartzea privatizazioekin bukatzeko. Privatizatutako zerbitzu publiko guztiak eremu publikora berriro itzultzea. Gero ere salatu nahi dugu, generoaz aparte beste zapalkuntza eta dominazio ardatzekin gurutzatzen denean soldata arrakala nabarmen handitzen dela. Hau da, jatorria, klasea edo aniztasun funtzionala kontuan hartuta. Aldi berean, zaintzarako euskal sistema publiko komunitario bat sortzea eskatzen dugu hau guztiarekin apurtzeko.